Amestutako etorkizunean gaude. Baino atzean gelditu dana, gertatutakoa hori ere kudeatu egin behar da. Kontatu eta kudeatu. Eta nik uste dut hori zaila dela. Batez ere herri honetan ez dalako inoiz egin. Konbibentzia, gure arteko konbibentzia hori ez da izango era bat diferentea orain daukagunatik aparte. Nire ustez, eh? Konbibentzia ez da besarkada zen aitzea egunero kalean, ez. Da errespetua diferentearekin posibilitateak izatea bizitzeko. Oida. Eta hori da niretzako importanteena ez da. Oraindik badira, nik dut esaten du trintxerako posizioak, ez? Etzuk aipatu dituzuen adibide batzuk, ez? Nola lortzen dugun, hori momentu batean ja hortara ematea. Eta dos nago zurekin, lehenik bizikidetzaren inguruan urrats importanteak eman behar direla, preso eta islarien inguruan urrats importante eman behar direla, eta hori izango da ondorio bat. Eta komentzituta nago, bi elementu, aurreko bi elementuak bideratzen baldin badira, memoria edo relatoen inguruko eztabaida errezagoa izango da.